tentsio altuko kanpaina izan da. Jendea oso irekia da eta ez da kainengo problemarik bere joera politikoak esateko. Itxeta etortzen dira, papera guztia ez dakize, botoan bateko orokorra. Hemen estatu batuetan miliziak daude. Jendea urduri dago. Itu, diabro guztia. Eta boinaga esertara. Tentsio altuko kanpaina izan da, eta tentsio altuko momentuak bizi dira hemen. Pentsa ezazu orain, Amerikan daudela bi zati. Inoiz baino gehiago uste dut Amerika erdibituta dagoela. Inoiz ez da horrela Amerika egon gerra zibiletik. San Franciscon eta Kalifornian bai nabaritu direla pilo bat manifestaldi egon direla, adibidez Black Lives Matteren alde eta horrelakoak eta Trumpen kontra ere bai egon dira manifestaldiak, baina oso gutxi beste aldekoak. Bai egon zirela, etorri zirela Proud Boys, orain dela bi hiru aste, eta hor istiluak egon ziren, violentzia eta bar. Bai daki beste leku batzuetan tentsio asko behaltuagoa dela. Erdibitutagoa dauden estatu hoietan eta gero hiri handietan ere bai. Nevadaren kasua oso kuriosoa da, ze giltzarri moduan ere hor dago, ez? Eta bai, kuriosoa da, ba, justo oso bizizean estatuan gero, ez? Kontaketa eta pixkat kuriosidadea ere sortzen dizu, zergatik torratzen inbeste, zergatik ez? Nola funtzionatzen duz, ez zera hau. Agar, elekzioat, hauteskundeak, hauteskundea da, baina gero horratzean dauden gauzak oso ezberdin funtzionatzen dute ere. Eta estatuen, gure konparaketa egiten Euskal Herriarekin edo, eta gero ere estatuaren arabera ere diferentzia handia daude. Jendea oso irekia da eta ez da kainongo problemarik bere joera politikoak esateko. Eta jendea asko, ez dakit bere kotxetan paegatina pilo bat ikusten dira batzun alde eta besten alde, margotuita dituzte kotxeak, ez dakit gu urriaren hasieran egon ginen egun batzuk kanpoan, oporretan, eta bueltatu ginenean, horrengo goizean etxetik atera eta gure bizilagune jarri zuten kriston banderolo bat horrela balkoian Trumpena. Eta txokatu nindun zeder, ez zaukarten ordur arte, baina egia da ez da lain txokantea esan edet. Hemen jende oso, zertu hartan oso irekia da eta zakate problemik. Oso luzia izan da, kampaina, oso korapilatxua, oso berua, lehenengo debatea batez ere, zan, benetan gaixotzeko mugukoa, eh? Osa, kejatzen gera orkoekin, baina, hori izan zen, eta gero, eski, ni, ba, tripan nazte zaizkit, estiloarekin batez ere, eh? Osa, Trumpen hori, osa, agintzen zion moderatzaileari, bestearen gainetik itzitezu, dak, hola, satarkeria batzuk ez da. Baina, kau, guk ez duzu zenean bizikero, bai, etxeta etortzen dira, papera guztia ez dakizzer, botoan bateko orokorra, gero partidua guitzaren ez dakizzer. Nik inoiz ez dut ikusi hauteskunde batzuetan Euskal Herrian edo Ingalaterran, Ingalaterran bizi nintzen urteak ere bai. Inoiz ez dut ikusi den kristalak babestea agurrekin esate baterako, espero direlako protestak, violentzia eta barrez. Orduan hori oso benetan harritzekoa izan dela niretzat. Hemen estatu batuetan miliziak daude. Trumpen aldeko miliziak 100 eta piku baino gehiago dira. Milizia armatuak. Hau da, joaten dira manifestaldietara eta bar, kriston armekin eta bar. Beraz, nik hori sekulan ez dut ikusi Euskal Herrian edo Ingalaterran. Orduan, hori ere bai oso bortitza da ikustea, ez? Zatiketa handia dago, orain gertatzen dena, bi gauza gertatzen dira, Trumpen inguruan asko ze populistagoa bihurtu dela kontua, partidua bere zein zeiko duen. Niretzako normalena litzake Trumpen bere partidua apuntatzea. Berak daukatira handiagoa partidua bere baino, ez da egizeiko duten. Orduan, bai, eta polarizazio hori esplotatu iten da. Osa, polarizatzean, batez ere, eskuinak, ite duri, polarizatzezu, etxairen badaukazu,
eta jendea mobilizatu egiten dezu. Azken lau urte hauetan nik uste, bueno, ni bakarri boz dara matzat, eh? Baina nik uste polarizatzen jundirela pixkan gauzak. Bai, gero ere, karo, osea, tokatzen dan presidenteak ere pixka bat laguntzen du polarizazio horretan. Eta bai, bai, jendea urduri dago. Bera agertzen denean esanez garaia dela, bere supporter guztiak eta milizia hauek benetan sinisten dute Trump garaia izan dela eta demokratek egiten dutena dela ba, lapurtu nolabait boto horiek. Orduan, tentsioa egotzen da, sua piztu egingo da eta espero dut ezetz, baina ez litzateke harritzekoa izango violentzia ikustea kaleetan. Populazioaren parte bat, parte txiki bat, probablemente aterako da kaleetara, eta orain da Bilba hori kontaketaren inguruan, eta posta bidezko botoaren iruzurarekin. Espero dezagun ezetz, baina, hombre, probablemente parte bat, probablemente bai aterako da. Gehien bat lehenengo egunetan orain bukatzen denean bozkaketaren kontaketekin, eta bar, ba, azkenean beti, nik uste parte txiki bat baiaterako dela, baina, bueno, espero dezagun laizterla saitzea. Inaiti esaten aldatzeko, eta Trumpekin hori gertatu da. Osa, ni bezalako persona iguingarri alde guztietatik, osea, edukaziorik ere gabekoa, da presidentia. Osea, que zuek ere, lasaitu, atera zuen benetako impulsoak, hori ez, horko, ateritu, deabro guztiak. Eta goina da, zertara zehatzen da.